Ondoratu egin alda Naval? Ez, gaur garkoz ezin da esan ontziola iragana denik, baina oso zaila da aterabide bat bilatzea. Funtsean salbatzaile bat behar du, baina ez nonanekoa. Bankoen konfiantza duen inbertitzaile bat behar du, itsasontzi handiak eraikitzeko finantzaketa derrigorrezkoa delako. Oraingoz ordea alakorik ez dago. Ez, interesatuak agertu dira Sestaon, Navalen instalazioak ikustera, baina eskaintza irmorik ez dagoela onartu du Arantxa Tapiak. Espero du, orain agertzea, Naval likidazio prozesuan egonda, orain daukalako aukera, ontziola zorrik gabe erosi nahi duenak. Baina langileak ez dira baikorrak. Aspertu dira urtebete inbertitzaile baten zain egoteaz, eta flotagaia botatzeko eskatu dute erakunde publikoei. Ezezko argi batekin erantzun die Jaurlaritzak, eta isiltasunarekin Espainiako gobernuak. Tapiak dio eta zaio arrazoi falta, Europako legediak asko oztopatzen duela larri dabiltzan enpresak diru publikoarekin salbatzea. Horrek ez du esan nahi ordea, ezingo lukenik inbertitzaile baten proiektua lagundu. Bai, eta beste kontu bada Jaurlaritzarentzat estrategikoa ote den Naval salbatzea. Azken hamarkadetan arazo larriak izan dituen ontziola bat da, Asierrekin lehia oso komplikatuan dabilena. Ikur bat erortzekotan dago. Arekin batera, 175 langileren geroa. Ahaztu gabe, Navalek elikatzen zituen dozinaka tailer txikiagoak. Ia 2000 lanpostu guztira.